baso hau, daukagun baso hau, beti horregongo dela, pentsatzen dugunok, ondoan dagon basorik gabeko eremua ere pentsatu dugu beti hala izan dela. Nola egiten duzu horri buelta emateko, ez? Guk ere zor diogu honi mantentzea, zabaltzea, eta bueno, beak bilatu dute, ustez, sagratutasun horrekin, arresiak eman lezaken sagratutasun horrekin. Oasi txikioetan gelditzen dira, adibidez, tximuak, tximu batzuk gelditzen dira, hegazti batzuk gelditzen dira, batzuk oasi txikia direlako eta beste batzuk hektarea batzutako oasi direlako.